Hor, ekitaldi erlijioso baten dimentsio sozialagoa duen horretan egon behar nuela. Taket asmatu dudan ala ez, ni behintzat oso pozik nago. Bai, mesara ja etzinen sartu, beste batzu bezala. Bai, hori da. Ja, mesarena, ba hori ez, ba, lehen azaldutako horrengatik uste nuen beste dimentsio pertsonalagoa edo intimoagoa dela, eta gainera, bueno, badu beste zama bat baita ere erlijiosoagoa, eta horregatik iruditu zitzaidan ez nuela egon behar. Bai, eta jendeare lasaitu zen, batzuk lasaitu ziren asko, ba, ikustean eta ditzean, bueno, entziorroak egonen zirela, zezenketak egonen zirela, batzuk oso arduratuta zeuden horrekin, eta izan ere, zazpian hortxe izan zinen zu, gainea, presidente, ez da, zezenketan, eta bueno, zu zezen zalea zara, edo bintzat, San Fermietan joaten zara, ez da, aspaldidanik abonua duzu peinetan, eta... Aspalditik daukat, enaiz bat ere zezen zalea, eta, bueno, Uztailetik zazpitik amalaura, ez epe horretatik kanpo. Zezenketa batetara joatea, vamos, zaitezta burutik ere pasatzen. Ez, alderantziz. Bai, giroagatik eta giroaz gozatzera. Bai, esan dezagun, giroagatik eta gero baitere pesatzen norberak zan behar dituela bere... barne kontraesanak izateko eskubidea, ez? Bueno, pues hori da nire barne kontraesan bat, argi dago. Hoixe. Bai, Peio, zerbait galdetu nahi zenuen? Atzoko egunari begiratuko diogu, nahi baduzu, ez da? Ahanzturatik oroimenera. Germán Rodríguez, izan bai. Propio bat, uztailaren 8arekin, eta omenaldiak ez du babes ofizialik izan, 37 urtetan, ez da? Eta aurten lehenengo aldiz, bai, zu bertan izan zara, nola sentitu zen bertan? Ba, benetan, nik, fíjate, erantzuna igual alderantziz egingo nuke. Nik uste dudana, benetan, siniste zina, dela nola urte hauetan guztietan ez den alkatea egon bertan. Ez du bat ere logikarik. Ez, Germán izan zen Iruñeko gazte bat, zezenetatik atera zena, ez, uztaren 8 batetan, eta tiro bat jaso zuen buruan. Geroztik, ez da inor epaitu, ez da inor enkausatu, guztiz irregularra, ez izan da egoera hori. Eta batez ere gauza eta konfederazio horiek guztien gainetik iruditzen zaidana da hau perorata politiko guztien gainetik erakusten duena da biktima asko daudela, biktima mota ezberdinak, bortizkeria mota asko egon direla, baina oinazea bat dela beti, ez? Eta atzokoa ba iruditu zitzaigun Germán Rodríguezen familiaren ondoan, ez? Edo bere oroimenean behintzat egon behar genuela. Bueno, aldaketa politikoa gertatzen ari da eta Sanferminak ere aldaketa horren erakusle dira, ezta? Aldaketaren Sanferminak hauek ere. Bai, bueno, ez dira guk antolatutako Sanferminak, ez programa jaso genuelako iaia itxia, hori egia da. Logikoa den bezala, bestalde, ez? Atera behartzuen korporazioak diseinatu behar zituen aurtengo Sanferminak, baina bueno, gureak egin ditugu, saiatu gara estilo gauza gutxi batzuk aldatzen, eta bueno, horren adierazlea adibidez, ba izan daiteke, ba jarri dugun azentoa, ba ekiditeko eraso sexistak, ez? Horitu zitzaigun erresa zela, presupuesto berezirik ez zuela behar, eta alde horretatik, ba bueno, ba pozi gaude momentuz behintzat, ba bueno, ba iaz supinazuan eta izandako irudi batzuk aurten ez dira horren garbi behintzat ikusi. Uztailaren 15etik aurrera festa eredua kolokan jarriko duzue, Sanferminak beste era batera egiteko aukera usnartzen ari zarete, aldatu behar aldira Sanferminak zertan? Bueno, ez, aldatuko dira bakar-bakarri gauza batetan, ez, bere hasierako espiritua berreskuratu nahi dugulako. Ez, esan nahi dut, Sanferminak eta Sanferminak osatzen dituzten elementu guztiak herrikoiak dira. Entzierra sortu zen berez propio eta txupinazoa ere bai, ekimen personalak izan ziren kasi momentu batzuetan, eta azken urteetan Yolanda Barcina eta Enrique Maiaren legealdietan enkorsetu nahi izan dituzte, ez? Institucionalizatu eta nahi izan dituzte, eta horrek kendu dio die pizkat dizdira, ez? Eta guk hori nahi duguna, hori da nahi duguna itzuli, ez? Dizdira herrikoi hori. Ahora, kataklismoak eta apokalipsiak ez dira etorriko, hori fijo. Aha. Eta bueno, zure agenda bete-betea egun hauetan zalantzari gabe, ja ikusten ari gara goiz eta txaldez toki guztietan zabiltzala, hemendikan aurrera ze hitzorduak izanen dituzu hola garrantzitsuak edo nola ikusten duzu panorama datu zen egunotarako? Bueno, badira, ba hori, ba
egun bakoitzak baditu bere gauzatxoak, pues gaur adibidez badago ez dakit naia berezi bat alkatea zezenetara joateko, tapeinekin gainera zezenetara joateko. Eta sakrifikatuko zara, noski? Sakrifikatuko naiz, berriro ere, eta joango naiz. Beste egun batetan ere nahi dugu egon hori, ez, ba, suziriak eta jortitzen diren horretan. Bueno, en fin, ekitaldi ezberdinak, presidentzia, zezenketaren presidentzia burutu genuen, eta egun hori oso intenso izan zen prozesioarekin batera. Orain egia da pizka bat lasaiago, hori bai, goizak oso beteta ditugu, ba, ekitaldi ezberdinekin, ba, edo bisitak, edo datozela, ba, ez dakit, ez, udaletxera sari banaketa egiteko zera pertsonak, eta bar, orduan, ba, bueno, badugu oso betea. Bai, familia eta lagunak abandonatuta dituzu? Batez ere, bai, familia abandonatu samarra daukat. Aurtengo San Fermin plana aldatu zaigu zeharo, ez? Eta, bueno, naiz eta hori ez, saiatzen naizen iristen, baina egia da, haiek ere bere martxa daramatela, seme alaba batez ere, emaztea dago pixka bat hor zai, aberia noiz elkartu gaitezken ateratzeko, eta, bueno, eta lagunak, pues hori, pues, desagertuta. Ez, zurrumbi joan desagerturik nun bai. Gomendio bat, ze txoko bisitatu beharko benuke, ze toki, ze unetxo, ze sanen genioke jendeari, batez ere kapoko jendeari, ez da? Txoko asko daudela oso polita, eta oso biziak San Fermietan, en fin, Gaztelu Plaza eta baina nik bat batez ere gomendatu nahiko nuke Zaldi Itxuria, han daudelako Euskal Herria Irratiko lagunak. Ah, bai, hori bai, Bai. 12etatik ordu bietara gainera zoragarri musika eta gaitu zaizu bikain. Oso ongi. Bueno, festen Ekuadorea bihartik aurrera hasiko dira, ezta? Iritsi gara eta festen erdia. Orain arteko balantzea egin behar izanen bazenu, ezta? Bitzetan titular batean, ez da? Pues nik esango nuke batez ere San Fermin normalak izan direla, eta batez ere erregimenak eta eskuinak bereziki, ba, sortu nahi izan duen giro tensoa, ez, oso tensoa, ez dela gauzatu, ez? Batetik lehen esaten nuen doaz haien diskursoak eta beste titularren bat, hortik dagoena, baina nik uste dut hori kalerateatzen denean ez dela batera ikusten, beraz, normaltasuna. Dena den, tensio mediotikotik haratako, kalean eta beste zinegotzien artean naiz eta eskuindarrak izan, tensio hori ere ez da gehiagi somatzen, ez dakit zure lagunen artean esan behar nuen, baina beste alderdietako kiden artean zer da somatzen duzuena, ez da? Ba, harreman normala, nik uste baita ere, gainera, nik uste hobetzen duela, nire kasuan behintzate lehendik ez nituen ezagutzen, naizelako ni zinegotzi izan, eta orduan, bueno, egunak pasatzen diren enean, nik uste dut gero eta hobeto, eta, bueno, Enrique Maiarekin, berarekin ere, aukat oso harreman normala, eta, bueno, kordiala. Prozesioaren egunean, hain zuzen ere, bukatu eta berehala galdetu nien, ia zer moduz prozesioan, nola sentitu ziren, eta bai Enrique eta baita Maria Caballerok biek erantzun ziaten aurreko urteetan, baino askoz ere lasaiago. Horregatik ere, harritzen nau gero, hori ez, ba, dagoela, zagit, edabideren baten eskutik edo beti sensazio hori hemen gauzak daudela al limite, ez mugan. Diario de Navarra irakurri genuelako, ez da, el alcalde fue increpado y escupido, eta horrelakoak, ez da, publikatu dira. Bueno, nik uste guztiak izan ginela momentu ezberdinetan increpados y aplaudidos, vamos a decir, ez? Denetatik egon zen, eta gainera milimetrikoki ni banindoan Enrique Maiaren atzean, eta norbaitek berari agurtzen zionean, digo, bueno, orain datorkit niri, efektivamente, ez? Eta alderantziz. Bueno, hori normala da. Nik uste dut gauza horiek onartu behar ditugula normaltasunez eta kiroltasunez. Ez da hemen kuestioa orain nik berari aurpegiratu, berak niri, ni geratu nintzen sensazio oso onarekin, batez ere Enrikek berak eta Maria Caballerok esan ziatelako lasaiago egontzira horreko urteetan baino, eta horrek postu ninduen. Eta nahiko nukena da atorren urtean eta hala esan nien gainera apur bat hobeto egotea, lasaiago egotea. Eta guk nahi duguna aurrengo urtean zu berriz etortzea gurera. Bai, egina dago. Oso ongi, ba, mila esker unitz. Bai, eta ja, despedida egiteko tenorea heldu zaigu San Fermintza saio honetara, 12etatik ordu bietara, bakizu hemen
zaldi zuriaren ostatuaren terraza ederronetatikan eta amaierara iritsi gara konturatu gabe hemen konpainia ederrean. Joseba Ziron, Iruñeko alkate jauna, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta ongi bukatu festak eta gure entzule ikus entzule guztioi, ba goratu bihar San Fermintza. Gehiago hemen Euskal Herria Irratia berria biak elkarrekin lanean zuei eskaintzeko saio berezi hau. Mil esker eta ongi segi. Agur.